Burdin Jaiaren lehenengo edizioak, Burdin Jaiaren lehenengo edizioak, Burdin Jaiaren, puñeta, ¿cómo se decía? Vale, eta, joder, se me ha olvidado, tío. Zenbat egun irauten du? 2 egun. Es que se me ha olvidado, en un momento he desconectado y... Eskerrik asko hemen egoteagatik gurekin, eta hurrengo Burdin Jaia ospatzen... Joder! Hurrengo Burdin Jaia? Burdin Jaiaren lehenengo edizioak Meategi Museoa hor dagoena eta udala antolatzen zuten. Jai hau 2 urteetan behin egiten da eta egiten da meatzariak gogoratzeko. Eta orain joango gara Meategi Museoara eta galdetuko diegu zer dakien Burdin Jaiari buruz hor lan egiten duen neska bati. Eta meatzariak gogoratzeko eta korta. Burdin Jaia lehenengo... No, joder, bota. Empezamos bien. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Ya está, no, es que iba a decirlo como, pero se me olvidó. Eta egiten da 2 urteetan behin Burdin Jaiaren lehenengo edizioak Meategi Museoa eta udala antolatzen zuten. Jai hau 2 urteetan behin ospatzen da eta egiten da meatzariak gogoratzeko. Se me ha olvidado otra parte. Espera, que era lo otro.